Galarraga, placer bat, hemen, txapen, zu izatea, hau poza. Bai, berdin. Bueno, nola aurkeztu, ez da? Zer gidoigile, zine zuzendari edo zuzendari, eta ekoizle bezala ezagutzen zaitut nik behintzat, eta nik usten dut jende gehienak edo askok behintzat baietz, baina nondik dator, ez da? Ikusentzunezkoa edo alde artistiko hau. Txiki-txikitatik bazen eukan, edo gogoratzen duzu zerbait horrela... Bai, txiki-txikitatik, bai. Txiki-txikitatik gustatu izan zait beti idaztea. Orduan txiki-txikitan ja idazten nun eta ipuiak idazten ditun. Eta, bueno, nik kazetaria izan nahi nun. Gero hor pixka gauza okertu nintzen, baina... Bai, bueno, nire aitonak, ni erdi altzotarra naiz, erdi altzotarra, erdi tolosarra, orduan altzoko aitonak idazten zuen Olibetizarrean, artikulotxoak idazten zituen, eta bere gauzatxoak idazten zituen, eta zan, gotzen naiz idazten zuen bakoitzean, etxean ezintzan sartu ere egin, Olibetia eta bere maitxoa eta zeuzkan salan egon gelan, ez? Eta ezintzan sartu egon gelara beak idazten zuen. Eta horren gustatzen den xirrikitu batetik atetik ikustea, eta iritu zitzaidan horako gauza zeremoniala eta neukala oso erromantizatuta, ez? Kazetari izatea eta idaztea eta rollo guzti irudimen izugarrizkoa izan naiz beti, eta horren beti oso txikitatik idaztea gustatu izan zait. Eta gero, hori, kazetari izan nahi nun, nik uste ni gogoratzen nahi zenetik, 7 urtetatik edo ez dakit, eta karrera ikasten hasi nintzen arte. Hor, izugarrizko ostia hartu nun. Lehio eraguntzinean. Eta hor ja gogo guztiak kendu zitzaizkiten, bai. Eta nun utzi zen, lehenengo maila? Ez nun utzi, aldatu nintzen, garai hortan 5 urteko karrera bat zen, lehenengo 3 urteak aman komunak eta azkeneko 2 espezialitatea, eta espezialitatez aldatu nintzen. Bai, publizitate hartu nun, eta, bueno, hor ja, bai, nire amaren eragina izan nun zinean, edo zineko bide hortan sartzeko, nire ama izan zen, ETV-ko bikoizle hasierako bikoizleetako bat, nik uste nire amak egintzula lehenengo teika euskeraz. Bai. Orduan, zinea beti egon da horrez, eta publizitatera pasatzeko erabaki hori izan zen pixka bat, kazetaritza desilusio bat izan zalako, eta gero, iruditzen zitzaitelako publizitatea, sormena jorratzen zuen zerbait, eta ikusentzunezkoarekin zer ikusi gehiago zeukana, eta hor eman nun pausetxoa. Eta horrela, gogoran duzu, txikitan edo gaztetan, markatu zintuen pelikularen bat, antzezlaren bat, ikuskizunen bat, ez dakit hor gelditu dana... Nik uste ikusi nun lehenengo pelikula zinean izan zela Superman. Txikitan Tolosan Leidorren izango zen, eta ez dakit markatu nindun, baina bai, etxean beti egon da, nik guazen, aitak etzigula usten ikusten segun eta gauz telebistan, baina pelikulak bai. Pelikulak bai eta kirolak ere bai. Eta beste programak eta hola ez. Eta gero ama, ni txikian itzan, nik ikiko nituen 10 bat urte hola jasi izan bikoizketan eta telebistan, eta nik uste hori izan zala eragin gehiena izan zuena nigan beste zer gauza baino. Eta karrera bukatzen duzu? Bai. Eta? Nun hasten da ibilbidea profesionala edo? Ekoiztetxe batean hasten naiz. Beira? Josu Erguinen ekoiztetxean, hor lasarten, zeukaten oraindik hor dago. Eta hor hasi nintzen, eta nila zeitun, egon nintzen urte bat ustet ekoiztetxe hortan, eta zeitun ja ospainon. Bartzelonara joan nintzen, hor egon nintzen
makroekitaldiak edo ekoizten, UNESCO-ri binkulatuta zegoen, UNESCO-ri lotuta zegoen elkarte batentzat, eta izan zen esperientzia oso ederra, oso hogeita gutxi urtekin egin dezakezun barbaridadea bat, ez? Hauntza eta onuntza eta batzen nahi zibiltze ginela eron modun. Baina bai, esperientzi polita, eta gero ja hortik ja Londresera jo nintzen. 2000 urtean ja Londresera jo nintzen. Saltxera, beti mugitzekoa, ez da? Ezin geldikean. Ipurterria ez, baina beti kuriosidade eta handikoa. Eta nolatan bukatu zenuen Londresen, edo... Bida, nik garai hortan master bat egin nahi nun, zinearekin lotuta zegona, eta hemen, desde Euskal Herrian, ez zegon. Nik uste bat zegoela master bat Madriden, baina ez zitza Madridea ez nun jo nahi. Eta Londresen egona izan nintzen, aspaldi, eta bueltatuko nahiz izugarri gustatzen zaiten Londres, eta lehenengo urteak izan zian, jiji jaja. Zeren urte asko? Egokitze prozesua izan zen. Bai, kakotxa bat. Gainera, urte asko eman zen dituen bertan, esan nahi, Inglaterran. Bai, Inglaterran 14 urte, bai, 14 urte, eta, azkenen masterra egin nuen. Pixkat, nik uste nuena baino berandugu, baina egin nuen. Eta, han Inglaterran egon nintzen baita, ekoiztetxe desberdinetan lan egiten, eta, azkenean Izar Filmserean sortu nuen, baian ere proiektuekin hasteko taula. Eta zer ikasi zenuen, zeharo? Ez dakit, erdi altzotarra den norbait Londresea, ez da? Munduko hiriburu bat eta gainera zinema bezalako mundu exotiko bat, ez da? Kanpotik behar bat horrela ikusten da, ez da? Zer aurkitu zenun bertan? Bai profesionalki, bai pertsonalki? Londresek izugarrizko aukerak ematen ditu. Eta, nik zinean baino gehiago telebista munduan lan egin nuen, eta bai da leku bat, saiatzen baldin bazea eta langile baldin bazea izugarrizko aukerak dauzkezu. Eta Londresen gertatzen dena da mundu osoko jendea dagoela, eta hori oso aberasgarria da ja bere hortan ez, esperientzi bezala. Eta bai, junitzen bakarrik, inorrez nuen ezagutzen, lanik gabe, azaldu nintzen, eta... Bai, baina oso ondo moldatu nintzen, bai. Baina Londresen bakarrik ez zenuen lan egin, ez da? Ez, egon nintzen Londresen urte gehiena pasan nituen, 8 urte eta gero Plymouthen egon nintzen, Inglaterrako hegoaldean. Eta beti ekoiztetxeetan? Bai, ekoiztetxeetan eta hola, bai. Bale. Eta bertan, zer botatzen zenun faltan adibidez, dagoeneko antzen deunean, pentsatzen nahi zinen, esan duzu, Izar Films han sortu zala, ez da? Hau da, zu, bueltatzeko asmoa bazen eukan. Bai. Eta handik zerbait ekartzekoa ere, bai? Bai, nik asko faltan botatzen nuen familia, batez ere. Eta batez ere nera mona. Nera mona ja urteetan gorazi joan, eta nik oso argi neukan nera monaren azkeneko urteak bizi nahi nitula berarekin. Eta horregatik bueltatu nintzen. Egia esan, bueltatu nintzen 2013 urtean, eta kointzidituzun oso krisi pertsonal potolo batekin, eta kointzidituzun baita nire lehenengo film luzearekin. Horren izan zen urte bat, eta 40 urte egin nintzen. Dana. Bai, mugarria, ez da? Mugarrietako bat. Bai. Urte hori ez detaztuko. Ez. Onerako zein txarrerako. Bai. Biak, eta eta ekarri zenun, etorri zinean, bueltatu zinean? Ekarri nun, pelikula bat eta ekoiztetxea. Bai. Ekoiztetxeakin film luzea agur esatea. Horretaz gain beste bizpahiru film labur egin ekoiztu nituen, eta esperientzi politia izan zen. Eta nolako izan zen, ez da? Dagoeneko hemen finkatuta, Izar Films egi bihurtzea. Eska prozesua, ze oraindikan ere, proiektu bat martxan jartzea ez da izaten inoiz erresa. Zu gainea, pentsatzen dut, handiken etorri zinean, bakarka ikusten da gogo bat zenula, ekimena bat zeneukela, baina hala ere,
bueno, gora beratxua ere izango zen, ez da? Bai, batez ere ez nolako hemengo industria ezagutzen, ez nuen ezagutzen. Ni oso gazte jo nintzen, 20 piko urtekin jo nintzen Inglaterra, orduan, ez nuen ezagutzen funtzionamendua, ez? Osea, hemen zer egin behar da, eta, bueno, seitun jartzen zea, esan nahi dut. Zer desberdintasunak era hundiak izango, dira eskalak bakarrik, osea, eskala bakarrikan, ez da? Bai. Txikia da mundua hemengoa? Bai. Onerako zein txarrerako? Bai, nik esango nuke onerako. Bai. Nik lan egiteko, nire lan egiteko formantzako, bai da onerako, bai. Erosoago sentitzen naiz, txikitasunean. Eta ateak, hau da, hasi zinenean atea jotzen eta zure burua aurkezten, nola aurkezten zen zure proiektua? Hau da, ze helbururekin sortzen da Izar Films? Zer da zu daukazuna buruan? Nik uste Inglaterran hainbeste urte pasatzeak eta formazioa erean izateak eragin handia izan zuen nigan, edo nik gero burutuko nituen produkzietan, errealismo sozial Britaniarra ditzen dena, ez? Ken Loach, Mike Lee, Andrea Arnold, horiek denak izan zian, nik tragatzen dituen film horiek eta film horiek kontatzen zutena interesatzen zitzaidan asko eta gaiak batez ere, ez? Gai sozialak, giza eskubideak tratatzen zituzten film horiek, ez? Eta orduan, nire lehenengo filma ere horri buruz da pixka bat, ez? Orduan, hori, Izar Filmsen helburua hori da, oso produkzio txikiak eta garrantzi asko emanez emakumeari. Emakumeak daukan paperari eta emakumearen berdintasun, osea, gure sektorean berdintasuna lortzeko nik nire esku dagoen guztia egingo dut. Eta nik daukaten privilegioa, ekoiztetxe bat dauketelako eta gai naizelako lantaldeak sortzen eta lantaldeak osatzen, hor nire esku baldin badago nik emakumeak kontratatuko ditut, iruditzen zaitelako nire egin beharra dela. 2013 esan duzu, ez da? 2013 etortzen zara. Bueno, ja, 7-8 urte jaio zanetikan, eta orduzkioztik hor jarraitzen duzu, proiektu pila batekin. Sektore batean zein ez da oso erreza gainera, garestia da, askotan ez da, pelikula, laburmetrai bat, garestia da. Baina hemen jarraitzen duzu, hainbat eta hainbat proiekturekin jarraitzen duzu, nahiz eta, zu burua zaitugun, ez da. Zer nola baloratuko zenuke urte hauetako ibilbidea edo bizka bat? Nik beti egin dut nahi izan detena. Titularra eman diazu oraintxe. Orduan, izan ez oso intuitiboa gainea, ez? Proiektu bat benetan gustatzen zaitenen hartzen dut eta horrean nire proiektua izan edo beste norbaiten proiektua izan. Hori bai izan zen aldaketa handi bat Izar Filmsen hasi nintzenen besteentzako ekoizten. Hasieran bai proiektu txikiekin, film laburrekin egin nun, baina lehenengo izan zen Muga deitzen da pausa Maider Oleagaren filma. Film luzea hori izan zen lehenengo aldia eta gainako produkzioan egin genuen. Orduan, nintzako hori bai izan zen salto handia lan egiteko forman. Eta oso esperientzi politia izan zen. Baina bai dira proiektu oso bereziak niri unkitzen hautenak eta niri zinean ikustea gustatuko litzaiteken pelikula bat hori ekoiztuko dut. Nik, esan duten bezala oso ekoiztetxe txikia da, eta orduan baliabideak eta denbora batez ere eta esfortzuak inbertitu behar ditut benetan sinesten deten proiektuetan. Zer euki behar du, esan ez du unkitzea, zer euki behar du proiektu batek, ez zuk baietz esateko? Hori, izan behar dituen ezaugarriak dira giza eskubideak edo gai sozialak modu batea edo bestea jorratzea, euskerari ere garrantzia handia ematen diot, nahiz eta nire produkzio asko ez izan euskeraz, eta emakumeari baita.
emakume zuzendari bat bali bada, seguraski hartuko dut azkarrago. Bai. Zuk aizea esaten, ez da? Ekoiztea. Berbada mundu hortan oso garrantzitsua da eta oso ezaguna da, baina berbada jende guztiak ez daki zer esan nahi duen azkenian ekoiztea, pelikula bat, proiektu bat ekoiztea. Zein da zure lana? Ez dakit hasi, ekoizlean ikusten, ekoizlea sar daiteke fase desberdinetan, ez? Adibidez, azkeneko filman Non dago Mikelen oso berandu sartu nintzen, ja. Filma grabatuta zeon, baina normalean ekoizlea bai hasieratik egoten da, garapen prozesu bat dago, finantziazio bilaketa bat dago, lantalde osatzea, lokalizazioak bilatzea, antolatzea, gauza guzti horiek ekoizleak egiten ditu. Eta marroi guztik konpontzea. Dirua lortzea ere? Baita. Hoi ere marroi bada, orduan, hor. Bai, ez da? Zaku hortan. Zaila dago, ez da? Baina, horretaz ere hitz egingo dugu. Aipatu duzu dagoeneko azkeneko lanetako bat, Non dago Mikel. Arrakasta handia izaten nahi dana, oso harrera ona, kritika onak ere bai. Aurrekoa ere 2 urte eta 4 hilabete, nik uste Euskal Herriko, ez dakit zein herritik ez dan pasa, esan nahi den, edo ari da pasatzen. Orduan, kritikaz eta jende aldetik edo ikusle aldetikan jasotzen nahi dira harrera beroa. Kritika onak dianean oso ondo, ez da? Eta zorionak eta horrelako proiektuekin. Kasu honetan, Euskal gizarte eta kritika kulturala nola ikusten da? Ez dakit, esan duzu, mundu txikia da. Kritika nola onartzen dugu? Onartzen dugu kritika honetan ere, ez dakit, beharko litzateke kritika mugarik gabekoa. Hemen ikustet bereiztu behar ditugula sare sozialetan irakurtzen dian kritikak eta benetako kritikak, ez? Kritika profesionalak. Kritika profesionalak eta bar. Orduan, nire ustez kritika guztia da osasungarria, osasuntxua, ondo etortzen zaigu ikasteko eta konstruktiboa baldin bada kritika bat iraintzeko edo min egiteko, pues ez. Hori ere kasi behar da, ez da? Bai, orduan kritikatzea ere bai, horrek ere bere artea dauka, ez? Orduan, bai, esan dut, aberasgarria da, beti ere kritika bat irakurtzea. Ni zorionez, oso zorteduna izan naiz, kritika oso txarrak ez ditut jaso, nik ekoiztutako lanengatik, baina, etortzen baldin badira ere, ez zer pasatzen. Ez nahi dut, badago lanketa bat zinegile guztik egin behar duguna, beti momentun batean, eta da, guk egiten dugun lana, egiten dugu publiko batentzat. Orduan, hortaz jabetzean momentuan, barneratu behar dugu baita aukera hori dagoela, ez? Publiko horri ez gustatzea zuk egin dezuna. Ze artea oso subjektiboa da, eta zinea ere oso subjektiboa da. Eta orduan, zuk egiten dezuna, orduan prest egon behar dezu, datorrena jasotzeko. Bestela, ez genduke hau egingo, bestela beste zerbait egingo genduke. Eta urduri egoten zea estreinetan? Izugarri. Gaizki pasatzen. Oso gaizki pasatzen. Gero pasite zait, gero ja, eseitzen naiz edo nigoatzen naiz Landerrekin 2 urte 4 hilabete eta egun bat estrenatu genuen Giza Eskubideen zinemaldin, intzuten olako bersio txiki bat pandemia erdian erori zalako. Eta Antzokizarrean oso polita izan zen, Begoña del Tesok aurkeztu zuen, eta estenatokian ginen, eta estenatokia iritsita, lasaitu nintzen. Baina ordu arte, oso urduri jartzen naiz. Oso urduri jartzen naiz. Normala da, ez da. Eta, esan dugu, proiektuak dauzkatzue, orain momentu honetan, nik uste, arrakasta zabiltzala. Zer dauka zinemak beste arte batek ez daukana? Nola, hau da, bere eragina, ez da? Eragina, irismen hori, almen hori. Bai, Amaia Merinok, justo Non dago Mikelen zuzendaritako batek, justo komentatu zuen lehengon,
txap aldizkariarentzat, precisamente. Hor ere dagoela olako ekitaldi zelebratorio baten antzeko zerbait gertatzen dela zina jutezeanen, ez? Da taldean egiten den zerbait, ilunpetan, isil-isilik, konzentrazio asko eskatzen duen zerbait da, ez? Eta nik uste horrek laguntzen dula, ez? Pantaila handian transmititzen zaizuna beste erabatea sartzen zaizu, ez? Behar dezu momentutxo hori, diala 80 minutu edo 2 ordu edo dena dela, hortara bakarrik egoteko, ez? Eta hor, gaur egun daukagun bizimodu ero azeleratu hontan, ez, bada kristona. Eta bueno, gero dago beste glamurraren alde hori, ez, dala oso faltsua eta, bueno, en fin, baina hor dago ere, ez, Donostiko Zinemaldia zergatik da dena, ez, eta jendez gainezka egoten da, jendea autografo bila, aktoreak, liturgia bat, bai, hori da. Agian hori da, ez, eta ikusgarritasun handiko zerbait da, irismen handikoa, batez ere gaur egun plataformekin eta nik uste horregatik daukala daukan lekua zineak, bai. Eta momentu honetan, eskuartean, proiektua Izar Films badakit badauzkala, hori bai, esaterik bai, edo ze momentutan aurkitzen zaren? Bai, bueno, gauza batzuk bai, esaterik dauzkat, beste batzuk ez. Ikusiko ditugu. Momentu honetan, justu apirilaren 16an estrenatu zen webserie dokumental bat, Ni naiz naizena, 10 pertsona transen esperientziak kontatzen dituen webserie dokumental bat, Geituren lankidetzarekin egin duguna, eta hori beste proiektu handiago baten parte zen, eta bueno, hori erditu dugu, behintzat, eta, bueno, esperoet oso interesgarria da, batez ere gaur egun gai hau gero eta ikusgarritasun gehiago lortzen ari da zorionez, eta bueno, pentsatzen dut nik izugarri ikasi dut, izugarri. Konturatu arazi dit nire privilegioaz, cis pertsona bat izatearen privilegioaz, konturatu naiz eta jabetu naiz. Eta, bueno, pertsona bakoitza, atal bakoitza izango da pertsona desberdin bat, esperientzia desberdin batekin, eta nik uste jendeari interesgarria egingo zaiola. Bakoitzak kontatzeko daukana, ez? Eta espero dut jendeak gozatzea eta asko ikastea. Guk ikasi dugun bezala egiten izan da pasada bat. Bai, bai. Aipatu duzu, eta orain, genero kontuak ere atera dianez, ez da, zu saiatzen zela zure produkzioetan, eta zure etaldean, eta lanetan, emakumeak ere bai kontratatzen, eta duela 5 urte edo hemen elkartearen sortzailea esango nuke zarela, pixka bat, hemen ja txuleta berdet, Euskal Herriko ikusentzunezko eta arte eszenikoetako emakumen elkartea da. Hori da. Hori da, zergatik galdetzea, baina galdetu behar dut, zergatik, azken finean utxune bati egiteko zen, ez da aurre egiteko. Bai, justu izan zen, Inglaterratik bueltatu eta hemen hasi nintzanen ere gauzatxoak egiten konturatu nintzen, ikusgarritasun falta izugarria zegoela, batez ere talde teknikoetan emakumerik etzela ikusten, horrek ez du esan nahi ez dagoenik. Eta, bueno, nik sentitu nuen olako saretzeko behar bat. Nik esan nuen, nik ezagutu behar ditut beste emakumeak, ezagutu behar ditut beste emakume zinegileak, eta elkarrekin lana egiteko gogo behar hori sentitzen nuen, ez? Eta, liatu nituen beste 4 edo 5, Kristina Zorita, Iratxe Fresne da, Mirena Perribai eta Uxue Jimenez, uste ez dutela inorrutzi. Eta goatzen ez gaina hemen, Tabakaleran, oraindik utxa zeon, ze sortu berria zen, eta hemengo pasilloetan pixka bat
kutsu hola gaizki zerbait txarra egiten ginen bezala, ez? Biltzen ginen eta oso, bueno, hola forma eman genion elkarteari, behar bati erantzunez, ez? Nahi genduna zen hori, ikusgarritasuna ematea emakumeari, lan aukerak sustatzea eta berdintasun hori lortzea. Eske oso tamalgarria da. Gaur egun 2021 urtean oraindik ere zinegile emakumeak zuzendariak 7% bakarrik dira. Eta hori ez da posible. Eta, bueno, guk ez balma dugu zer ez egiten, el dia de la marmota jarrituko ditzaten eta hola jarrituko dugu, egin sekula sekulorum, eta aldatu behar dugu. Eta orain da momentua. Eta nik uste nahi naiz, elkarteak izugarrizko lana egin du saretze hortan, ikusgarritasunean ere bai, eta, ni ez nago zuzendaritzan, baina zuzendaritza berria izugarrizko gauza interesgarriak eta potenteak egiten ari da, bai formakuntzan, saretzean, aukera proiektua oentxe abian jarri du zinegile gazte entzatez, 35 urtetik berako emakume zinegilei aukera bat emateko, beraien proiektuak aurrera ateratzeko, mentoretza batekin eta bar, eta nik badakit lortuko degula. Badakit, eske badakit. Noiz, ez dakit, noiz, baino gaude hor, hemeneko zuzendaritzan, nuen daude emakume puska batzuk, Lariz Agirre bat dago, Olazpe Obide, Tesan Donegi daude, emakume batzuk indarri izugarria daukatenak, eta daudenak hor, helburu horrekin eta hor lanean jotake berdintasun hori lortu arte, ez? Bidea dagota. Bai, oraindik bidea dago, eta oraindik badaude gizonak batez ere gure sektorean esatu dutenak, eske ez dago emakumerik. Ez. Hori ez da egia. Ez da egia. Hemenen egin genuen lehenengo gauzetako bat izan zen, datu base bat sortu. Esateko, hemen gaude, bai? Existitzen gea, kameralari emakumeak daude, sonidista emakumeak daude, zuzendari emakumeak daude, kontratatu gaituzue mesedez. Hemen gaudelako eta berdin egiten dugu gure lana. Orduan, tamalgarria da, oraindik gauza horiek entzutea ez. Ze emakume gutxi dagoen zure lan taldean? Ez dago, ez dago, ez. Badao, eta inberrezuna esfortzu txiki bat, bilat aurkitzeko. Aipatu duzu, ekoizle bezala egiten duzu lana, zine zuzendario bezala ere egin dizu, eta gidoigile ere bezala aurkeztu zaitut. 3 horietatik zein da zure kutxuna? Kutxunena nik esango nizuke gidoigile bezala ez dut egia esan asko egin, baina nire lehenengo pasioa hori izan da, eta gainera ni saltsa hontan sartu nintzen horregatik. Eta hori esan beharko nuke gertatzen da, bakoitzak dauka bere alde ona eta bere alde txarra, ez? Idazteak izugarrizko plazerra ematen dit, baina era berean ematen dit izugarrizko inseguridadea. Hori da ni sentitzen naizena biluzien, ez? Eta, baina gehien disfrutatzen dutena segurazki hori izango da. Ekoiztean sentitzen naiz erosoago, naturalago ateatzen zaitelako, agian, baina ekoizteak dauzkan alde txarrak dira, dauzkazun zure gorputzaz eta zure kanpo dauden krisi potoloak kudeatu behar dituzula, disgustoak, estresa, gauza guzti horiek ekoizle batek pairatu behar ditu, eta gero alde honak hori ez, ikusten dezula zuk egindako lanak emaitza bat daukala, emaitza politia daukala, eta erantzuna positiboa baldin bada,
oso atsegina da, ez. Eta zuzendaritzan, ni ez nahi zuzendaria. Etzea. Bueno, baina, nik zuzendari bezala egin dut, eta, ni naizena nik zuzendu dut adibidez, baina ez naiz sentitzen, ni zuzendaria naiz, zuzendari izan nahi dut, ez. Oso zea izan da, ez, oso proiektu konkretutan, nik benetan zuzendu nahi nituen gauzak, nik zeatu nahi nitulako, ez, nire ikuspuntua eman nahi niolako, eta bar, izan dira oso gauza txikiak, baina nik ez deten formaziorik izan, formazio teknikoa esan dezakegu ez, sentitzen naiz, fraude bat edo trampa iten nahi naizela edo ez dizu nire rolloak, baina sentitzen naiz pixkat. Baina asko gozatzen dut, gero jartzen naizenen salsa hortan eta lantaldean eta izugarri gozatzen dut. Baina daukazu zea hori ez, bi alde horiek pixkat. Denbora gainera etorri zaigu, plazer bada, zurekin hitz egingo nuke hemen arratsale guztia, jarraituko genuke. Zure gidoi baten zain, gelditzen naiz, noizbait irakurtzeko aukera eta gero ikusteko aukera daukan. Plazer bada, esan bezala, mila esker, Izaskun, gurekin egoteatik hemen japen. Eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.